ikusiko zenduen eta orain urte batzuk Arantzasuko herritarrak Oiartzunak taldeagaz batera antzerkia egin ebela, antzerki bera euskeraz ezagutzen dugun lehenengo antzerkia da. Aramaion 1682 urtean jaio zan Pedro Ignacio Barrutiak idatzi eban Gabonetako ikuskizuna. Antzerki hau egitea be Juan Joseri bururatu jakon eta gero bere izan zan gainera aktore eta zuzendari. Beraz, gaur antzerki horren pasartetxo bat ikusteko aukera izango dugu Arantzasuko herritarrak eta eurekaz Oiartzunak taldea. Doncella
Gure kontra etorri da, enturaz bere kostua. Badeziru beharko ditu mila trabajo munduan. Esa es la vaquita hoy, ¿no?